lehen hitza euskaraz. Piskat inozoa idolidua, baina pausatzen zuzulari galdera gurasoei. Egunero gertatzen zaien egoera bat, ahibatzen dira goizetan auja eskutan, besoetan, ikastolara, eta hor, erradunek nola egozen dute. Lehen hitza zoin dute. Bonjour, egunon. Gauza bera da, ikastolara arribatzean bonjour erraitea edo egunon erraitea, galdera hori pausatzen diegu. Eta biziki gogo eta interesgarriak ateratzen dira hortik. Kontzientizatze lan bat da, biztan dena. Eta ateratzen diren puntu nagusiak izaiten dira. Alde batetik badela errespetu marka bat ikastolari, euskarazko gune hegemoniko bati, badela ere errespetu marka bat talde profesional baten lanari. Baina horoz gainetik, badela koherentzia seinale bat, gure horrentzat egin dugun autuari begira. Hiru mailetan egiten dugula psikologonik. Alde bat da alde kognitiboa, maila kognitiboa, beste fisiologikoa, emozioak eta baita ere aldagai fisikoak, arnasa, bihotzeko frekuentzia eta tentsioak eta bar. Eta gero alde motorra, azken aldea da komunikaziozko motorra, arroa parkatu. Bai esaten duguna eta bai nola esaten dugu gauzak, ez? Bi alde horiek. Orduan, lana hiru maila horietan egiten dugu tailerretan. Maila kognitiboan egiten dugu lan bereziki aurreitxietan aldatzen ditugu edo saiatzen gara detektatzea aurreitxiak, adibidez, herriko hizkuntzara, diktillateko ez da eta euskara, ez da euskaldunen itxura gokun egingo diot erdaraz, eta aurreitxietan egiten dugu lan, baita ere kolonizatua daukagun burmuina zaitzen gara desmontatzea, askotan daukagun gehi batzuk ez direla gureak edo ez direla gure izaerak, eta hori aldatu behar da baita ere erosoago sentitzeko. Beste mailan fisiologikoki, ez badugu denbora asko, ez badugu ordu asko lan egiteko bakarrik azaltzen dugu nola funtzionatzen da gorputza eta listoman baita ere egin daiteke entrenamendu fisiologiko bat, arnazatzea jakitea, antizipatzea edo aurreatzea egoera desberdinak eta baita ere gorpuzki bat prestatu. Eta gero, komunikazio aldetik landu behar dira gauza batzuk, zer esaten dugu, jakin behar dugu, zein arrazoiak ematen dugu beste hori gure hizkuntza mantentzeko, bereziki arrazoi subjektiboak, nik egiten dut euskaraz bizi nahi dudalako, nahi dudalako edo erosoago sentitzen dudalako, beti arrazoi subjektiboak, eta jakin behar dugu nola esan hori. Esan dezakegu modu asertibo batian edo modu eroso batian edo oso modu oldakor batian. Hori baita ere ikasi behar da edo entrenatu behar da. Eta horretik esa osko entrenamendua egin behar da, nola esaten dugu gauzak. Beraz, eskualaren erabilpena bultzatzea. Hau bultzatzen da, bolortez edo nahian direna erakunde, eragile, egikoetxe, kolektibitateetako langileekin, zori gaitzez hemen lege babesik ez baita. Beraz, lehen batitza da, langileak nahian edo bolontrez izan behar dutela eiekin zerbait egiteko. Bolontrez eskolaren aldeko plana edo dispositiboa onartua dutela. Beren lan profesionalean onartua baldin badute horrek egan nahi du ados direla euskaraz hitz egiteko lanean, euskara ikasteko, edo eta dokumentu elebitunak ekoizteko, edo deia dauden dokumentu elebitunak baliatzeko. Lehen hitza
euskaraz, unik egan ezake, bai lehen hitza bai, baina ondokoak ere. Gai gunek neurri eta tresnen behar badu atskuduki eskualdaren eragipena gure gizartea elebitasunaren alde da, eskualdaren alde da, baina indar jautiak segurtatu behar dira eskualdaren eragipena segurtatzeko. Nahi nuke gaur hemen eta daia eta kategoria eta hizkuntza ardura daukaran zinegotzia daudela ikasle bat eriko etxetik eta imaginatzen dut zuetako asko Endaiako euskarazaleak zaretela iputxiki bat kontatu zen. Bai, iputxiki hori da, baskarte horia aintzinerek esaten zuen bezala oso erregi eraldutua da. 1960 lau biztanle zituen eta handikan 16 urtea 18.000. Gurutiratu? 18.000. Hola, boteo? Bai. Bueno, horrek esan nahi du, 16 urtean laukoiztu egin zela biztanlegoa Espainiako herrialdetatik etorritako jendearekin hizkuntzaren ikusperitik elebakak ziren. Bueno, historiari oso luzea da, baina nik kontatu nahi dizuet, Michel entzuten nahi nintzala gogoratu zait niko goitabea sortzi dute damazkit euskera teknikari bezala eriko etxean. Eta bain, 30 urte ustez zala, ni erretu euskaltzaren artean, juminean udaletxera, orain hemen irudikatu detenaren antzeko asmoatekin. Zuego atzezate pailasoak takolo pirutxe eta porrotx. Takolo bagatu ezin nahi, Agustin Mugika izena du lasarteak bada. Eta orain 24 urte, ni lehioan ikasten ari nintzen, eta larun bat atxalde batean bueltan eto eta haman etxean goxo-goxo nola telebista ikusiz, deitu zidan bere etxea, eta esan zidan. Iñaki, inbehar deu, herriko plazara baterako geha, eta jarriko dugu holtza bat tablagu bat, plazan, camping denda bat, holtzaren gainean, 3 mikrofono, ni gitarra bat badaukat, eta pasako ditugu 40 ordu, etenik gabe mikrofonoan, euskaraz hitzepinez kantatu. Eta nikola begiratu nion, hau eskola dago, ze pasatzen zailo bizarro horiek, emesortze dut. Eta horretatik, sortu zen gaur egun gure herrian euskararen erabilera bultzatzeko dagoen ekimenik nagusina. Izen eman ginen euskararen maratoia, 40 ordu euskaraz.